Covid gaixoen kopuruak gora egiten jarraitzen du. Baiona eta Donapaleuko erietxeetan ia 30 dira. Egoera honen aurrean Baionako ospitaleak plan xuria jarri du martxan. Arratsaldeon guztioi, berehala ezagutuko ditugu plan xuri horren xehetasun guztiak eta askoz gehiago. Asteragoaz. Pandemiaren egoerak okerrera egiten jarraitzen du. Egun Pirinio Atlantikoetako departamenduan intzidentzia tasa 100.000 biztanleko 604 kasura iritsi da. Eta hori iparraldeko ospitaleetan islatu da. Momentu hauetan 26 COVID-eri daude eta 9 pertsona erreanimazioan. Egoera honen aurrean Baionako ospitaleak plan xuria jarri du martxan. Plan honekin behar izanez gero neurri berriak ezartzeko aukera dago. Besteak beste oporretan dauden langileak lanera itzultzea edo beste zerbitzuetan daudenak mugitzea, ohe kopurua handitzea edo larrialdikoak ez diren ebakuntzak atzeratzea. Horrela, COVID-ari lehentasuna ematea da helburua. Medikuntza sozial arloko langileak grepara jo dute aste artean. Baionako karriketan 700-800 profesional inguru bildu dira. Bai pribatukoak, bai publikokoak, haien lan baldintzak hobetzeko aldarrikapenarekin eta haien lan sarien hobetzeko aldarrikapenarekin ere. Mediku sozialeko lankideak, egan nahi du pribatuko jendeak, ezitzaileak, baina ere departamentuko langileak, egan nahi du mediku, edizain, ezitzaile batzu ere, psikologoak, hainbeste jende, profesional. Lan baldintzen artean soldata igoera dago. Segur akordioa tarteko lanpostu batzuetan 183 euroko gorakada izan dute, baina hasieratik 300 gutxi gora bera eskatzen genuen, gutxi gora bera diferentzia txikitzeko Europa eta mundu aberatzen arteko osasun zerbitzuen artean eta lan sariak berdintzeko. Orduan erdia lortu dugu eta hala ere ez da nahikoa lan baldintzak konpentsatzeko eta egoera oso txarra da eta horregatik argi ikusten dugu jendeak oraindik uzten dula ospitala, osasun mundua beste zerbait egiteko, ez du pentsatzen gobernuaren kontra nahikoa denik. Ez hori bakarrik hainbat lantoki eta lanpostu ez ditu segur akordioak aintzat hartzen. Guk ez dugu bildu segurreko sos horiek eta ere adibidez gu publikoan badugu puendendiz delako hori goititzen dutelarik gure hilabete saria goititzen da eta hori blokatua da duela 11 urte. Eta ere hemen gira zeren hainiz langile falta ditugu zerbitzu guztietan. Egoera horri azken 2 urteetan izurritea pandemia batu zaio eta lehendik larria zen egoera are makurragoa egin duela salatzen dute. Oso ongi goratzen dut, COVID baino lehen alerta egin genuen aspalditik jendea falta zela, baldintzak txarrak zirela eta hori. Covid krisiak hori bakarrik hauspotu du, azpimarratu du, baina krisi hori saharragoa da azken hamarkada hauetan, ez da indarrik egina izan medikuntza sozialean oroak. Ez dugu ikusi nahi, gaizki doala, azken urte honek bakarrik areagotu du fenomenoa, baina aspaldikoa da. Eta era berean, justuki COVID garaian ezinbesteko sektorea izan den honi laguntzeko premia dagoela oroitarazi dute. Azken urte honetan hainitza aipatu dugu osasungintza oroak, hainitza aipatu da ospitalea, arlo publikoa, baina bigarren lehoan badira egunerokoan osasun gintzatik jendea hartatzen duen jendea bada, langileak badira, ez ditugunak aski balioztatzen. Gu okupatzen maigira familietaz, aurretaz, eta orduan horien baldintzak ere txarrak dira ageran eta hainitz lan baldintzak txarra baititugu ere, hainitz gelditze baditugu zerbitzuetan eta orduan hainitz jende falta.
Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseiluak gazteen orientazioa hobetzeko proiektu berri bat jarri du martxan. Ideia honen jatorria urte hasieran egindako bilera batean topa dezakegu. Joan den urtarrilan izan da Angelun konferentzia handi bat, kasi 200 presonekin, edo zoin instituzionetik, bai erakaskuntzetik, bai unibertsitate, bai ganbarak eta beste. Eta geroztik izan da talde bat, komite partenarial eta udaberrian eta azken hilabete honetan, eskitu dugu gure lanetan. Eta bilera haundi horretatik jaio zen ibilbide programa, gazteen orientazioa hobetzea helburu duena. Noski helburu hori lortzeko gizartearen hainbat talde desberdinekin egin behar dute lan. Eskolekin, unibertsitatekin edo enpresekin besteak beste. Inkesta handi bat eramaiten dugu oraino aste honetan, eta kasik 200 eta 50 irakasleek arrapostuak eman dituzte. Eta gero enpresekin, lantegiekin edo edozoin enpresekin, nola egiazko programa bat eramaiten alda, ere, gazteari buruz, ezagutzeko nolakoak dira enpresak, nolako ofizioak badira eta nolako ikasketak egin behar dira olako enpresetan aritzea. Gero, ari gira ere, ikerketetan, hemengo eskualdeak nola ongi ezagutu, eta baita ere, buruetan, zer aldatu behar da, bai gazten buruetan, baita ere burasuekin, zer aldatu behar da edo zer egin behar da beste ikus molde bat ukaiteko. Proiektu honen bidez, gazte bakoitzak bide egokiena hautatzea nahi dute orientazio honenari esker. Noski hori lortu ahal izateko oraindik oztopo batzuk badaude. Bakotsak bere lana egiten du, baina bere sokoan. Eta gure helburua da denek elgarrekin aritzea, eta sentsu orokor bat emaitea gure proiektuan. Gure helburua da hori denen elgarrekin aritzea, eta 4-5 komite izan dira azken hilabete honetan, eta zinez plazerekin lan egin dugu. Erronka horri aurre egiteko Garapen Kontseiluak argi dauka ezinbestekoa dela gazteen iritzia entzutea. Horregatik ikerketa bat martxan jarri dute, haien ideiak kontutan hartzeaz gain irakasle eta zuzendarienak ere jasotzeko. Horrela 250 erantzun baino gehiago bildu dituzte eta egun horiek aztertzen ari dira. Hortan da, ikaslekin, ez dut garen ikaslekin, gazteekin lana eramaiten dugu, badira tailerak ere, mementu untan joiten gira ikasteetxetan, lizoetan ere, egiteko tailer zonbaitzu, pixkat esperimentazio zonbaitzu entxatzeko. Parte hartzaileen gomendioak kontutan hartu eta gero, hauek izango dira ibilbide programaren hurrengo urratsak. Gure epea da, helduden udazkenean, beste konferentzia bat egitea eta gure lana aurkeztea, baita ere tresnak proposatzea. Adibidez, label bat enpresarekin, kit bat erakasle zurkaitzen dako, eta ikerketetan pixkat unibertsitatekoek eramaiten dute nolako konklusioniak emaiten dituzte. Eta nahi ginuke, ondoko urtean, tresna zonbait plantatu, bai adibidez ikastetxetan lan nahiteko erakasleekin eta edo enpresetan egiazko ez bakarrik pentsamoldeak baita ere ekintza edo tresna zonbaitzu antolatu eta proposatu. Aztarnak proiektuak bere lehen kontzertua eman du abenduaren 3an Baionan.
Marina Bereterets biolin jolearen azken sormen lanak garai eta estilo ezberdinetako musika uztartzen ditu. Besteak beste, euskal instrumentu tradizionalak musika klasikora ekarriz. Ondo beharrean otsailean grabatuko dute diska eta udaberrian eskuragarri beharko luke etxean ere goza dezagun. Bien bitartean, hemen duzue aurrerapen bat, ikus-entzuleok, izan ongi eta bihar arte.